Izan herrian edo hirian, pertsonetan zein lekuetan, inguratzen gaituzten irudiek eta mezuak ez dira soilik ikusten, ukitu ere egiten ditugu. Kamiseta bateko marrazkia, poltsa bateko logoa, edo kartel bateko tinta. Denek dute atzean prozesu oso zehatz eta zaindua, eta hori deitzen dugu serigrafia. Serigrafia irudiak eta diseinuak gainazalean inprimatzeko teknika bat da. Sare baten bidez tinta pasatuz, pausoz pauso eta kolorekin, edo ez. Eskuz izan daiteke edo makina bidezkoa. Izan ere, serigrafia non nahikoa da gure egunerokoan, arropan, publizitatean, kartelgintzan, edo bere garaian zuk oparitutako kafekatiluan. Horretan aritzen dira Oninart enpresako kideak, egoitza Lesakan daukate, baina Iruñeko lantokian aritzen dira. Nola, ideia bat hartu eta tinta bihurtzen dute ukigarria izan dadin. Gaur, nola egiten da saioan, serigrafia prozesua ezagutuko dugu. Ni Imanol Perotxena naiz, serigrafia.euseko kide bat, eta gu dedikatzen gara arropa pertsonalizatzera, hortaz gain merchandising-a, online den kudeaketa eta gaur etorri gara ontara, noaineko tailerrera ikustera nola egiten dien kamisetak, teknika zehatz bat, serigrafia, askok entzun dutena, baina igual ez dutela ikusi zehazki zein den teknika hau. Hasi ginen 1985ean, 1985ean, eta ibilbide luzea dugu eta ibilbide hontan mugarri desberdinak, ez? Eta ibilbide guzti hortan ere bezero asko, lagun asko eta proiektu askotan parte hartu izan dugu eta horrek ere laguntzen du, ez? Bi bazkide gara, ez? Anaia eta biok, eta gero ditugu lantoki desberdinak, bata Lesakan, bi Lesakan, eta bat Iruñan. Jaio ginen helburu zehatzik gabe. Herri txiki batean jaio ginen, herri txiki batean haunitzetan eman behar da zerbitzu haunitze eman behar da, ez dago ez da hiri batean bezala ez, espezializatzen altzarela gauza batean, eta hasi ginen diseinu grafikotik produktutik kamisetetara, eta kamisetetatik kolekzioak egin, gehi merchandising-a eta gainontzeko gauzak egitera. Izan gaitezke ekoizle hutsak, edo izan gaitezke ere bezeroaren bide lagun. Ideia bat dago, ideia hori garatzeko momentuan ezagutza mugatu bat, eta hortan lagundu bai diseinua garatzen, bai kolekzioa garatzen, azkenean gure ibilbidearekin badugu ez, ezagutza oso zabala merkatuan zer dagoen, ez? Eta zer dagoen eskuragarri, zer den egingarri, etorri daiteke bezeroa presa handiarekin, orduan hor produktu batzutara joan, edo epe luzerako ikuspegi batekin, ez? Orduan landu daitezke gauzak lasaiago, eta bai bezero guztiak desberdinak dire, eta hortan gu saiatzen gara bezeroaren azalean jarri eta behar duenean laguntzen. Ekoizpenaz gainera gaur egun, ez? Asko ekoizten da kanpoan, ez? Bertan ekoizten dugu eta oso azkarra gara eta onak. Eta hortaz aparte, gure hasierak, ez? Ekoizpenik egin gabe, garatu genuen, bai diseinuan, aholkularitzan, bezeroaren beharren identifikazioan, eta hortan, ez? Badugu zati hori bezeroak asko eskertzen duena, eta hori, eta gure artean erraten duguna, ez? Beti begitzen digu bezeroaren interesei. Azkenean, ekoizpena ikusiko duzu, ez da simplea, badu bere konplexidadea, baina honitzetan, eta horrek ere ekarri du garapena, honitzetan jarri gara deseroso egon garen tokitan, ez? Eta horrek ekartzen du garapena, eta horrek ekartzen du ezagutza, eta horrek ekartzen du desberdintzea gainontzekoetatik. Askotan existitzen ez diren produktuak daude, ez? Orduan, produktu horiek sortzea ere, ez da ezinezko bat, baina askotan ez da gauza errexen hartu kamisetat eta estampatu, ez? Orain egiten ari garen proiektu bat ere, burnia plegatu, nola markatu behar dugun, segurrekin kombinatu behar dugun, nola lixatu behar dugun, nola kombinatu behar dugun beste produktu batekin, horrekin, orain gaude proiektu batekin oso interesgarria.
ikusiko dela hemendik gutxira, baina bai. Bai, batetik azken urteetan bai kotoietan organikotara, ekologikotara jo da, eta hortan ongi posizionatu gara, eta gure aldetik ere tintetan, ez? Tintak ere tinta salagua edo uretako tintak, ekologikoak, eta hortara jo dugu izatera arte. Mundu mailako arropa, maila altueneko arropan banatzaile bihurtu arte, ez? Stanleyen Estela izena duen arropa marka bat, eta horiek oso gardenak dire, oso konprometituak ere, eta merkatua edo ere hortara joan da, ez? Jendeak ez du nahi lehen egiten zen kamiseta merkeena, nahi du kamiseta hon bat, bere trazabilidadearekin eta bere ikuspegi ekologikoarekin. Nagusiki ez, lan egiten dugu bezero mota desberdinentzako musika taldeak, Euskal Herriko musika talde nagusiak, kirol taldeak, Hego Euskal Herriko lehen mailan dauden futbol taldeentzako lan egiten dugu, komunikazioa agentzientzat lan egiten dugu, eragile sozial, politiko, ikastetxe, bizkat denetarik. Gaur ikusiko dugu, soilik serigrafia prozesu bat nola egiten den, kamiseta bat nola ekoizten den. Hasieratik, diseinu batetik abiatuta, kamiseta bihurtu arte. Milaka momentu hemendik ara, herriko jaitan zurekin bueltaka, betiko modu natxakopak, gaztia galako korazak, estimaldali sektorikin eminean jarraitzeugula. Milaka momentu hemendik ara, herriko jaitan zurekin bueltaka. Bale, hauek dire pantailak deitzen diogunak. Aluminiozko markoa da, eta hemen dago oial bat, iragazki bat bezala, koladore bat bezala, eta egiten dena da, lehenbiziko emulsionatu. Honeri jartzen zaio film bat, ematen zaio produktu kimiko bat, zulo guztiak estaltzeko. Eta gero ginen duguna da, fotolitoa gainean jarriz, fotolito bat, lehen ikusi dugun fotolitoa, jarriko dugu gainean, eta argi batekin zuloiek irekiko ditu. Hutsa egiten ari gara fotolitoa guztiz itsasia egon dadin, bestela irudia bikoiztua aterako litzateke. Behin eginda argia ematen diogu. Teorian, 23 segundu dira kasu honetan, baina sistema horrek integratzaile bat dauka. Lanpara berria denean argi potentzia handia baitu. 2000 orduko bizitza dauka eta 5000 watt. Orduak aurrera joan ahala potentzia galtzen doa. Orduan beti segundo berberak emango bagenizkio intsolazio batera iritsiko ginateke. Gero denbora mantsotzen doan sistema integratua dauka. Segunduak bihurtzen ditu argi denbora erreala izan dadin. Segundu errealak jarriko bagenitu asko azkarrago joango litzateke. Integratzailearekin motelagoa doa. Ondoren gelditzen dugu. Azkenean, prozesua eskuz egiten da. Inkonstientekin gidatzen gara eta laserrerantz goaz. Orduan gauza oso luzetarako oso ondo datoz. Begiratu eta beso aktibatuko diogu eta zanpantzen hasiko da. Kontu zibiri behar da, garbi samar atera dadin eta ez dadie ezer erre. Agian, kolore baten eta bestearen artean flash batzuk tartekatu beharko ditugu, batez ere masa handia badu, lehortu dadin, hurrengo pantailan aurreko koloreko tinta eraman ez dadin. Orduan, noizean behin lehortu behar da. Hemen dago intsolatu eta errebelatu berri dugun pantaila. Orduan makinara iritsi aurretik pantaila ongi babestu behar da. Estali egin behar da. Gure kasuan bizkarrean doan diseinua eta ezkutu bat. Orduan lehendabizi jantzi guztiak armarriarekin edo bizkarrarekin estanpatutako genituzke eta gero alderantziz. Orduan lehenik eta behin dena babesten dugu, hausturatik edo emultsiorik izan ezkero, edo dena delakoa, tinta ez galtzeko eta jantziak zikintzeko. Listo, makinara goaz, aukatzera. Kamiseta txar bat estanpatzen da beti lehenbizi. Eskatutakoa ez bada ere. Horrela ikusten dugu irtengo ez litzateken punturen bat dagoen.
Oso gauza txikiak badira, agian begi hutsez, ez dugu ikusten estanpatu eta tinta pasatu arte. Beraz, eskailerako kamiseten bila joango ginateke eta ekoizten hasiko ginateke. Arditzagun eskailerako kamisetak, ala bion artean, batek sartu eta besteak atera egiten du. Gainera, atzeratzen duen pertsonak beti egiaztatzen du, ezpada gauza bera gertatzen dela produkzioan zehar kamisetaren ariren bat ez jartzea. Labetik pasa genuen, labeak tinta lehortzen du eta kamisetaren ehunari ondo itsasten zaio. Plastisolaren tintak 180 gradu eta minutu eta erdira funtzionatzen du labe honetan. Ibilbidearen arabera aldatu egiten da, eta ehun motak ere eragina du. Gero tolestuko eta poltsatzeko prozesura iristen gara. Fotolitoarekin txantxilloan jartzen diogu. Bizkarra denez, gutxi gorabehera gustatzen zaigun distantzian jartzen dugu altuera onean jartzeko. Doitu taularen gainean eta jarri pantaila beso libre batean. Gardendu egiten da eta txantxilloan non dagoen ikusten dugu. Gero, erregeletak jartzen dizkiogu, atzeko bat eta aurreko bat. Makina korrika doa eta goma da tinta zapaldu eta inprimatzen duena. Intxolaruari tinta non pasako den adierazten dio. Orduan inprimatzean tinta pasako da. Tinta motei dagokienez, hemen adibidez orain zehazki plastisola da, baina tira, urtintek ere antzeko funtzionamendua dute. Makinan muntatzean berdin du. Gertatzen dena da, gero labean lehortua xehetasunen bat aldatu behar dela. Bada, mantsoagoa da, edo temperatura gehiagorekin, edo gutxiagorekin. Hori ikusten ari gara. Eta zenbat tinta behar ditugu? Kantitateen araberakoa da. Adibidez, 100 kamisetako tirada bat badugu eta diseinua txikia badakigu ez dugula tintarik gastatuko. Gero, errakleta dator eta tinta kanpora ateratzen du. Orduan bota egin behar dugu, baina pasatu gabe. Temperatura igotzen denean, gero zintak funtzionatzen du. Pantone markarekin egiten dute lana. Asko daude kolore karta bereko desente. Ditugu horri batzuk, Pantone zenbaki guztiekin nola egiten diren Pantoneak eta nola egiten diren berriro. Hemen ordenagailu bidez ateratzen dituzte. Fitxa batzuk ateratzen dituzte, asko dituztelako, baina batzuetan berriak ere gehitu behar dira. Orduan, ona iristen da, eta kolore bakoitza doka fitxa bat. Lehen dena eskuz egiten ziren, ez zegoen fitxarik, baina gaur egun dena digitalizatua da. Orduan, hortik deskargak dira. Deskargak tinta batzuk dira, eta kamisetan inprimatzen ez duten ukimen ikusten. Ja, nagusiki, arropari dagokionez, lan egiten dugun ehuneko handi batean kotoi organikoa da. Jatorri desberdinetako kotoia, baina ja bere zertifikadoekin, eta bai dakigu ere ez bakarrik kotoia, baizik eta zela maldintzetan ekoitzi den, zer herrialdetan ekoitzi den, eta horren jarraipena egiten dugu. Horrekin batera ere tintak, erabiltzen ditugun tintak, izaten dira tinta salagoa deitzen dioguna, baseagoa deitzen dioguna, edo beste tinta ekologiko batzuk. Eta gero energiari dagokionez, plaka solarra ditugu eta historia horiek guztiak. Eta gero sortzen ditugun residuo guztia, joaten die planta berezi batera, horiek denak kudeatzeko. Batetik badaukagu beste marka bat ere, Nafarroan konfekzionatutako edo koitzitako kamisetak egiten ditugu, baina hor beti dago ez, kosteak, epeak eta bezeroa ordaintzeko prest dagoen hori ez. Egia da garestiagoa dela eta ere saiatzen garena da ez ekoiztia edukitzen, baizik eta ekoizten beharren arabera. Bestela, merkatuak erraten duna da ahalik eta produktu gehien eduki eskura eta horrekin daude gainekoizpen batzuk eta hori ere ez dator erabat bat proiektu honekin. Eta gero tokikoari dagokienez, da gure laneskoa ez, azkenean hemen 14 lagun gaude, Lesakan 8 lagun gaude, orduan,
honek ekonomia bat sortzen du, eta gero bai, garraioarekin zer ikusia, garraioa ez, guk zerbitzatzen dugun produktua nagusiki Euskal Herrian banatzen dugu, eta bertako garraio enpresa batekin, orduan goizean Iruñan ekoizten duguna, arratsaldean egon daiteke Bilbon, edo zein Euskal Herriko edo zein tokitan. Berrikuntza, saiatzen gara gehiago kostatu edo gutxiago kostatu, bezeroak ze behar duen hori aurrera ateratzen. Ez joan, ez dakizen batetako ekoizpenera, baizik eta saiatu bezeroa behar duena une oro, hori asetzen. Gehiena ja inventatua dago, baina zentratzen gara gehien bat ekologian eta hornitzaile koherente edo koherentekin lan egiten. Berrikuntza ere teknikan, gaur ikusi ez dugun beste teknika bat ere datorre ja dagoeneko dago, eta hor inbertsioak daude, makina berriak eta gauza horiek. Adimen artifizialak kezkagarria da behintzat arreta jartzeko kontua. Edozein diseinu egin daiteke, baina edozein diseinu ez du balio. Gu lan asko egiten du diseinatzaileekin, komunikazio agentziekin eta bar, eta desberdina da diseinu bat adimen artifizialakin eginda, edo hausnarketa baten ondorioz garatutako marka bat, eta bar. Aukera bat da, prozesu batzuk erresten ditu, eta hor dago, eta hor egongo da, jende bati gauzak errestuko dio, baina emaitza desberdina izango da beti. Pertsona batek sortu edo makina batek sortu. Eta horrek guri onura edo kaltea, gu kate honetan ekoizle garen enean adimen artifizialak ez ditu oraingoz eskurik eta hankarik, orduan gaur egun guk ekoizten dugun enean, gero eta sorkuntza gehiago egon hobeki, izan daiteke, baina gure apostua da ere, edo gustatzen zaiguna da, bertako diseinatzaileek hobeki prestatzen dituzte artxiboak ongi prestatu behar ditugu, ikusi duzen prozesua egiteko, orduan ikusiko dugu zer gertatzen den. Egia da, eragile sozial askorekin lan egiten dugula eta proiektu guztiak interesgarriak dira eta proiektu guztiak badute helburu bat. Orduan, denak dira interesgarriak, denak ekarpen bat egiten dute, eta hori da ez, azkenean egitea txaleko batzuk, ez dakize enpresantzako, edo ez dakize kamiseta eragile sozial batentzako nondirua joango den helburu jakin batzutara, beti ere motibanteagoa edo politagoa da hori, jende dator oso eskuzabal, oso borondate honakin, eta hor saiatzen gara laguntzen, eta horiek berezienak, ez dakit. Nik uste, gaina bizigaren testu inguruan, bertan ekoiztearen garrantzia eta abantailak ikusten ditut. Ikusten dute ere, jendartean ere, arropa konsumitzeko eta merchandising konsumitzeko bertze kontzientzia bat, jendeak konsumitzen du, baino kontzientzia batekin, aipatu ditugun balioen gainean, eta ongi ikusten dut, sektorea ongi ikusten dut. Zati horren falta izan, zurekin juntzen zatia, nola izango... Bukatu dugu, Boatxabal kamiseta hau, lehen ikusi dugu ez, fotolitoa zertan gelditu den, tinta oso leuna da, kamiseta hau ere kotoi organikoko kamiseta bat da, eta besterik gabe, hemendik aurrera, kalean ikusteko aukera duzuen. Eskerrik asko etortzeagatik eta... Hasiera berrien zalantzetan heldu nahian nabil, korrika jungo deren edo berriz atzetik, hemen ozu gehatu ezkero. Heldu nahian nabil, korrika jungo deren edo berriz atzetik, hemen ozu gehatu ezkero. Kamiseta bat tintatua, zerotik bukaerara, betiko azalean. Tatuaje baten antzeko, ia. Zati horren falta izan, zurekin juntzen zatia, nola izango zen dena.
den guztia